Gabon eta ongi etorriak eskapa saiora. Umorea, formatu laburrean ere gorde daitekela ematen du. Arrigorriegan behintzat, 10 urte daramatzate umorea modu horretan gordetzen. Izan ere, aurten, Arrigorriegako umorea labur jaialdiak 10 urte luze beteko ditu. Eta urte horren borobil honetan, Borja Kobeaga, No Kontroles, Pagafantas eta bestelako filmen egilea omenduko du. Guztira, 150 lan jaso dituzte Arrigorriegan. Eta hauetatik, 33 lan aukeratu dituzte lehian aritzeko. Lan hauetako batzuk gainera, Goya sarietan aukeratutako lanak dira, eta euskarazko lanak ere topa daitezke. Umorea labur jaialdia abenduaren 17 bitartean luzatuko da. Beraz, badaukazue zinemarekin barre egiteko tokia proposa Arrigorriagako Lombo aretoan. Agian buruan dituzuen arazo horiek hasteko aukera ona topatuko duzue jaialdi berezi honetan. Geoteko gitxo gara, bai. Bizitzaren azken txampan gaude. Zartzarroak ez du barkatzen. Egia. Eta nordake, noiz iritsoko zaigun guri ere. Axun, bisitan etorri zaizkizu? Ene, zu bai zuertea. Urtea daramat bisitari gabe. Bai, arrazoia duzu. Tira berarekin. Partida gero jarraituko dugu. Tira berarekin. Ez nago ni nahiko nukeen bezain ondo. Takoiekin ibiltzea askotan ez da lan erreza. Agian horregaitik zapatak eta takoiak airera botatzeko proposatzen digu Maider Iabarrek. Izan ere, asteburu honetan abenduaren 17 eta 18an izen hori duen lana takoiak airean izeneko ikuskizuna hain zuzen ere ikusi ahal izango duzue Donostiako Egia auzoko Gazte-Estenan arratsaldeko 8:00 aurrera. Maider Iabarrek zuzentzen du antzeslana eta zirkua eta antzerkia uztartzen ditu. Antzeslanak Klaudiaren historia kontatzen du. Ostegunero parkera doa Klaudia ezagutzen ez duen norbaitekin hitzordua baitauka eta ostegunero bakarrik itzultzen da etxera. Baina ostegun bat berezia izango da. 11 ezusteko aurkituko ditu bidean. Hala nola trapezioak eta aire oihalak. Hoiei esker bere irudimena piztuko da eta biziko dituen sentimendu berriei esker beldur zaharrak abandonatuko ditu. Horrela deskubrituko du ez dela egorik behar egan egiteko ez da takoirik ere ibiltzeko. Andreok, ongi etorriak itsaspeko zirkuan dira. Ziur asko horrela hasiko dute euren ikuskizuna itsaspeko zirkuko aktore bitxiek. Abenduaren 16 eta 17an, hau da bihar eta etzi La Fundizion aretoan eskainiko duten ikuskizunean. Itzen malabaristak, aire lapurrak, gizon paiasoak, basoak desagertzeko gai diren mago bitxiak, basapiztiak eta bestelako pertsonai bitxiak izango dira zirku honetako protagonistak. Objektuen, txotxongiloen eta automaten gaur egungo zirku harrigarria eta divertigarria da itsaspeko zirku handia eta pentsatzeko aukera ere emango digu. Beraz, pasa eta ikus ezazue eta badakizue hartu sakon arnasa ikuskizuna 200 metroko sakoneran hasiko baita. El hombre más rápido del planeta.
Abenduaren 23 bitarte, Arrasate, Bergara eta Eskoriatzako hainbat tokitan zinemaldi sozialaren emanaldiak ikusteko parada izango da. Mugarik gabe eta elkarrezitzen gobernuz kanpoko erakundeen eskutik. Jaialdia dagoeneko hasi badare, oraindik gauza asko eta asko ikusteko aukera dago. Arrasateko hurrengo hitzordua hilaren 21 izango da. Egun honetan 20 años eta martxan lanak proiektatuko dituzte. Arrasateko azken zita abenduaren 23an izango da, gabeko 10 gaztetxean. Egun horretan antzerki formatua izango da nagusi. Eskoriatzako eta Bergarako emanaldiei dagokionez aipatu, Eskoriatzan hilaren 20an Koral Herreraren hitzaldia izango dela eta Bergaran berriz hilaren 21an ¿Por qué son importantes las mujeres? El cuerpo de las mujeres eta pantojismos lanak erakutsiko dituztela. Aldarrikapenetarako lekua beraz, Arrasate, Bergara eta Eskoriatzako zinemaldi sozialean. Luchar contra las injusticias es fundamental para vivir en un mundo mejor. Autodefentsa feminista hori da, ez? Gure kapazidade horietan sinestu eta gertatzen den guztiari aurre egiten saiatu. Y eso determina que al final muchas mujeres nos planteemos la vida entre puedo y no puedo, mientras que los varones tienen el derecho a la seguridad y se plantean la vida entre quiero o no quiero. Una vida libre, sin violencia, sin estigma, sin discriminación. Por eso soy feminista, porque lucho. Gasteizen munduan egin diren mendi film interesgarrienak bildu eta 9 egunetan eskainiko dituzte Mendi Film Festival izeneko jaialdiaren barruan. Orotara 40 film eskainiko dituzte 17 herrialdetatik etorriak. Egunero Euskal Herri mailako estrenaldiak izango dira eta film hauetako batzuk estrenaldi mundialak ere izango dira. Horrez gain, tailer praktikoak ere antolatu dituzte esperientziak eta bestelakoak elkar trukatzeko. Paisaia ikaragarriak ikusteaz bakarrik beldurra ematen duten planoak eta euren protagonisten esfortzua eta lana agerian uzten duten istorio ikaragarriak ezagutu nahi izan ezkero, Gasteizen horretarako aukera izango duzue. What it seems. Uncover the mystery. Tell everyone what you see. It's not what it seems. Vulgar when brought to life. Zenbatetan entzun dugu gaur egungo saltoki handietan erosten ditugun produktuek ez dutela garai bateko kalitatea eta zaporea, gaur egungo janaria prefabrikatua dela eta ez duela garai batekoaren antzik, baserriko produktuen zaporea eta kalitatea egun batez behintzat berreskuratu nahi baduzue asteburu honetan, Otxandion izango duzue horretarako aukera. Izan ere, abenduko 3. asteburu honetan, baserriko produktuen azoka egingo dute Bizkaiko herrian. Denetarik erosteko aukera izango duzue herriko plazan jarriko dituzten 40 txosnetan. Baserriko produktuak artisauen eskulanak, ardoa, txakolina, sagardoa, baina batez ere Otxandioko artzainen ardigazta. Zerrian eta zerredan ere egongo da txosnetan, ardigaztaz gain, taloa eta txorizoa egongo baita salgai. Eta jatun onak diren hoiek eguerdian herri Baskarian, goizean zehar plaza erdian erretako bildotzak jateko aukera izango dute. Girona eta kalitate handiko baserriko produktuak asteburu honetan Otxandion.
Aste Aktion. 2011 izen hori jarri diote Etxebarrin asteburu honetan egin duten jaiari. Agian hori delako bilatzen dutena gazteak aktibatzea, hotza egiten badu ere, etxetik ateratzea eta ondo pasatzeko aukera ematea. Eta zer daba egun honetarako prestatu digutena? Gauza asko eta anitzak. Jaigiroa arratsaldeko 4etan hasiko da, ordu horretan maketa lehiaketa eta PlayStation txapelketa egingo dute. Arratsaldeko 6:30 aldera antzerkia izango da nagusi. Trapu zaharrak taldearen eskutik. Eta gabaz, 10 aldera musika protagonista Split 7 taldeko mutilak izango baitira herriko frontoian Etxebarriko gazteak. Eta horren gazteak ez direnak dantzan jartzeko asmoz. Antzerkia, musika, girona eta txapelketa bitziak asteburu honetan Etxebarriko frontoian. Gaurko azken proposamena musikari lotuta egingo dugu. Zarama taldeak Zorrotzako gaztetxean eskainiko duelako kontzertua zapatu honetan gabeko 9:00 aurrera. Ibaizabelen ezkerraldetik, euskaraz punk rocka sortzen egin zan ezagun taldea. Inoiz ikusi gabekoa ekarri zuen Zarama taldeak Euskal Herrira 70ko hamarkadan 7 disko eta 100 kontzertu eman ondoren bertan bera utzi zuten taldea 1985ean. Duela 2 urte itzultzea erabaki zuten. Zarama birziklatua bira egin zuten orduan eta bira horretan grabaturiko disko DVD ere kaleratu zuten. 80ko hamarkadako euskal punk rockaren oinarriak gordetzen dituen taldea zuzenean ikusi nahi. Esan bezala Roberto Mosoren taldea zapatu honetan Zorrotzako gaztetxean izango duzue. Gainera sarrera debalde duzue. Agurtzeko ordua heldu zaigu. Gogoratu datorren astean San Tomas eguna, San Tomas azoka ospatuko dugula. Postu asko, musika, girona, taloa eta zagardoa biltzen dituen jaia. Abarkak eta txapela jantzi eta ondo pasa. Gure aldetik besterik ez datorren egunean hementxe izango gaituzue.